Bale, hasiko gara eskuarekin, eta gertatzen da movida bat eskuarekin, dala hartu beharko dugula, nire kasuan behintzat hartu beharko dut geneukan blokauta, bai, porque beharrezkoa dut erabiltzea hemen genituen mierda hauek. Orduan, nengo dana izango da, hau kopiatu, hau da dana bat, ke onda? Zergaitik ez ditartzen, hau bai, burua, begiak, gorputza, ez autagarrian, bale. Bale, orduan, hau separako dut, bailuz patz. Bale, eta hartuko ditut hauek. Bale. Hau edokate mirrorez, bai. Control C, banoa nire beste estenara, y Control V. Bale. Orduan, hasiko naz blokautetik, bale? A ver, está un poco pocha, pero bueno, egingo dugu aurrera, saiatuko gara ordu baten egiten, ¿vale? Porque es que está algo de Bai, la mano... La mano de Dios. Mirroa kendu nahi dodaz. Orduan, mirroa kenduko dodaz. Porque harinago jungo da horrokorrea. Bai. Galdera ona. Ikusiko dugu. Bale, orduan. Orain eskua daukadala. Ez dakit egin igual atxamar bat eta gero duplikatu behin modelata dagoela. Igual hobeto. Bale. Hartuko dut hau eta honekin egingo dut modelatuko dut pizkatxu bat, bale? Orduan, lehenengo egingo dugana izango da generate subdivision, bai? Ze beharko dut hau Uy, dios. Altuago, bai. Olako eso ser mínimo, igual gehiago. Olako eso ser. Bai, eta zaituko gara mendikan atxamar bat ateratzen. Aplikatuko dut subdivisiona, eta ziko naz hemendik eskulpiten. Vale, a ver cómo sale esto. Orduan, hemen daukagu gure atzamarra. Vale. Eta emongo diogu forma pizkatxu bat. Markatu genituen falangeak bere egunean, ezta? Markatu dituzue? Falangeak markatu dituzue? Bai ala ez. Beste, egin genuenean blokauta esan nizuen falangeen formak emoteko pizkatxu bat. Zeran bi falange hauek daukate beste falange honen luzera gutxi gora bera, baina falange hau sartzen da en plan de silueta barruan, bai? Que ez kontatu hemendik, atxamarra dago barrurago. Orduan, honi emongo dugu forma pizkatxu bat. A ver. Orduan. Geratzen da pilauta. Zer gertatzen zaion? Vale. Orduan, markatuko igual lehenengo con el Chris Sharp, pizkatxoak falangeak hobeto, markatuko ditut, bai? Zuek ikusteko, hemen dago bat, eta hemen dago beste bat, bai? Esan genuena, ezta? Gutxi gora bera hau da honen doblea. Osa, hau bien batuketa. Markatuko dugu zelan hemen daukagun jeitziera bat, osa, nik nahi dut atxamarrak izatea formatxu hau. Osa, hemen jeiztea gehiago. Zergatik ez da ikusten? La Virgen, zer gertatzen aia? Dokat hau, light? Ni puta idea, zer gertatzen aia. Anotate, zergatik ez da ikusten hau? Hemen bai, hemen ez, orain bai. Vale, orduan, niri gustatuko litzaidake hau bajatzea pizkatxoa gehiago, markatzea hau, hemen markatzea pizkatxoa hau gehiago, bai? Hau daukaguna, baina hemen berago igual. Vale. Orduan, hartuko dut, igual move, hortarako. Eta un markatuko dugu gehiago, berantza. Vale. Hemen ere markatzea zaki zelan deitu. Falange bako izan dagoen goiko partea pizkatxu bat. Vale?
eta gauzak argiago ikustearren, formak argiago ikustearren, markatuko hemen ertz hau, kanporantza kontrol sakatuta, bai, ikuste duzue? Bai, atxasala egongo zan hemendikan nun baiten. Ez dakit nork eskatu den lehenago, baina egingo dugu. Pues hau patxen, egingo dugu zuk eskatu duzulako. Vale, erabiltzen ari naiz orain scrape, hau aplanatzeko pixkat. Bai. ¿Se dice la mierda al cutícula? ¿Cómo hostia se llama esta historia? Neri ere gustatzen zait hemen hau barrura egotea eta lo que es atxamarraren punta egotea kanporantzago. Bai? Badakit hau kartun dala moñekoa, pero bueno, ala ere markatuko pizkat. Bueno, nor nahi dau kalera joan. Vale, holako zeo zer. Tampoco nos vamos a volver locos. Orduan. Holako formatxu bat. Hala, ahí se va a quedar. Ez dakit egin fotólogo, o sea, ya esto es un tema estético, ¿eh? Fotólogo hemen. Bueno, vale. Vale, hortxe. Sculpt mode, ya está. Vale, orduan. Hau daukagula gutxi gora de la forma markatuta. Errazago izan adin, y para no hacer currar dos veces. Oneri ingo diot. Center pivot, o sea, set origin to geometry, ¿vale? Igual pivotea incluso jarriko dugu atzerago. Hori da. Duplikatuko dut, baina lehenengo pivotea jarriko diot ondo. Giratuko dut pivotea pizkatxu bat ere. Vale, hortxe. Eta lehen daukadala hor. Duplikatzen dut. Eta jartzen dugu bestea dauzen tokian, baina saietuko gara errespetatzen duten forma. Vale, borratzen dugu bekoa. Gutxi gora bera ondo. Fijatu behar gara beti, atxamarran egon behar dala hemen arku bat. Osa, atxamarran, eskuan egon behar dala arku hau, eta arku hau, bai? Horiek errespetatu behar ditugu. Gero atonduko dugu pizkatxu bat, dena den. Bale, orduan egingo dut hori danekin. Atxamar guztiekin. Seguramente eskala aldatu beharko dut, hau eskalatuko dut pizkatxu bat. Zabaleran. Eta gogoratu giratzen genuela pizkatxu bat barrurantza. Bai, egiten genuela horrela pizkatxu bat, txak, barrurantza. A ver. Bueno, vamos a tener que atonduar esto luego. Eta azkenengo hau, duplikatu karri hona. Hemen ere arku hau gure dugu eukitzea.
Separatu ditut nahiko, egon beharko ziren baino gehiago, baina eske lan egiteko errazago izango da, gero juntatu behar badugu, juntatzen dugu, baina igual reto postean. Osa, orain egongo da raroa eskua, baina me la pega. Potolo era un día, Pero bueno, ya ikusiko dugu era. Aunque piense que el personaje de Pello tiene unas manos enormes. Badakit. Tiene un objeto nada más. Bueno, orain, bastante separatuta jarri, vale? Lan egiteko gero gustora. Eta azkenengo momentuan, hori aldatzen dugu. Pizkata handia, pero... Vale, orduan egingo dut orain potoloa. Zeran zoazte? Orduan. Venga, egingo dugu orain atxamar lodia. Básicamente gauza berbera da. Mongo jogu formatxu pizkat. Eta hemen ja hasiko gara sugeritzen zelan batzen dan eskuarekin. Bueno, hemen ez dugu askorik egingo, bale? Igual nahiago dut honekin batzen dudanean egitea. Hori, atzazalan ondoan gutxi gora bera. Hemendikan estutuko dugu eta emango dugu forma pizkatxu bat atxamar lodiari. Irekiko dugu hemen alde hontatik. Hori da. Eta holako formatxu bat, bale? Horrela nik uste dut interesanteagoa dela. Eta behin daukazuela hau, que incluso esango nuke txikia dela. Vamos a exagerar un poco, horrela izango da hobetu. Erabiltzeko, animatzeko izango da hobeagoa. A ver, vamos a ver cómo hacemos esto. Hortxe, a ver, ondi egia. Nah, ahí está bien. Vale. Vale, hartuko dut beste hau. Hartuko dut beste hau eta egingo diogu Setori into geometry. Vale. Eta bestean bezala subdivision batzuk. Apply. Julen, zer gertatzen da? Que no callas. A ver. Orduan, hemen. Hau, subdivision sartu dugunean, galdu da pizkatxo bat forma. Osa, galdu da volumena aparkatu. Orduan, hemen ikusten badugu hau olantxe, ikusten ari nazke darri dut gauzak aldatu. Nire kasuan aldatuko dut honen kokapena. Txigora bera, hemendik. Azkenengo, oza, bi falangeak kanpoan daude eta azkenengo falangeak kasi-kasitana barruan dago, bale? Olako zeo. Bale, eta hasiko gara hemen almohadillak modelatzen. Hau parte importantea da, orduan.
Hemen hartuko dut hau clay strips eta hasiko naz hemengo almohadillak egiten. Hemen oso almohadilla importantea dau, da txamar lodiko almohadilla, egiten dauela olako kurbatura bat, bai? Hau bastante importantea da. Vale? Gero, importante hau igotzea, se galdu da volumena. Vale? Hau sartuko dut pizkatxo bat ona. Vale? Eta honetan, hasiko gara beste almohadilla batzuk definitzen. Orduan, almohadillarik importantena da hau. Taka, hau geratu ondo honekin, porque importantea da. Vale, ze gehiago. Gero zentzu hartuko dut dana batzen dugunean, Ze gehiago. Hemen beste almohadilla importante bat dau. Vale, bueno, tira almohadilla sorta bat, dala, como, bat hemen, bai? Baina bat bezala egingo dugu. Egingo dugu horrela. Vale? Eta nahi. Eta azkenengo almohadilla litzateke hemen. Beste almohadilla bat, amentxe. Ikusiko dugu urrunetik. Vale? Ikusten baduzu hemendikan, ikusi behar da hemen esku aurra, aurra dala, ez? Osea, dinot. Dala barrurantza. Hau kanporantza, ikusi behar da hori dagoela pentsatuta, bai? Barruan bola bat izateko. Bai? Hemen hasiko gara ateratzen nudilloak. Hau atxamarra pizkat kanpoan dago, sartu beharko dugu. Putada da batuko zaizkigula biak, eta horren beldur naz. Hortxe. Ordan horazten gara gure eskua ikusten pizkanaka. Bale, dudarik badeko zue, markatu hemen nudilloen artean olako marra batzuk, eta ikusiko duzue zelan doazen hortikan nudilloak eta tendoiak, ez? Hemen ere, hasiko gara eskua irekitzen, orduan hartuko dut hau, eta giratuko pizkat, pentsatu doala, tendoia eta dana doala ona. Hau ireki dezakegu pizkatxu bat igual, errazago horrela. Vale, eta hemen, importante, parte honetan, batzea, holantxe hemen dekogun menbarranita hau, holantxe, ez? Jaztea definitzen. Vale, eskua lar handia da, konparata gure zerakin, gure eskumuturragaz. Orduan, edo eskumuturra loditzen dugu, que igual egingo hori. Hau lodituko pizkat. Vale. Hau lotu. Hartuko hau eta sartuko pizkatxu bat. Vale. Eta hasiko gara hemen hau proportzio hauek aldatzen pizkatxo. Vale? Gutxi gora bera daukagu eskua pizkat definituta, ez? Ez da pilo bat?
Igual honek behar du R bat. Oso markatuta dago hau. Hona da sugerituta, pero baina zen markatuta. Ba. Pues hau salbatu eta egingo dugu honen danaren remes bat. Orduan, salbatzen dugu hau. Orain salbatu beste batekin. Amazazpi. Vale. Eta hartzen dugu zauek danak. Eta Ctrl J. Eta ostean egingo dut honen rimes bat. Zeran goaz? Zima, amaituko dut bideo hemen. Egingo dut rimes bat, eta jarraituko duzue rimesetik, bale? Hau, jarraituko dut pixkat, eta orduan bai egin dezakegula zelan integratzen den eskua parten artean hobeto. Igual egingo dut hemen holantxe. Dena den, badinotzuet, altakoa ez du esertarako balio, behin retopoa inda, así que forma batzuk ez badude perfect, ez eskatu larren. Adibidez hemen, nahi dut hau, dignazio hau beto markatu, hau da. Hemen daukagun kurbatura hau, hogeto gotea. Gero atondu beharko ditut proportzioak. Begiratu zeuen eskua, aldika. Atxamar txikia oso handia da. Eta seguramente hartzen dugunean urrengo gunean konturatuko gara gauza gehiagotaz, bale? Oraintxe bertan, pues bueno. Hau txikiago izan beharko zen. Bai? Ez. Ba, berala amaitzen dugu. Vale, hau, buah, atxamar lodia dau como la puta mierda. Orduan. Oso txea. Hau batuko dugu. Dau, bai, zeran hostia egin dezaket nik aterateko hau. Fuck it. Oxmask. Ez dago erraza hori beto ez. Ez dago modu errazik. Bueno, pues eta bat.
Vale, gorde dana eta hurrengo gunean jarraituko dugu, bale? Son ni 20. Ba, ni etxare. Igual, markatzen badut partea igual, errazago izango zait. Hombre, en su casa es cara. En la mía no. ¿Por qué has caído los años? Repite el chiste otra vez para la Pero la puta de la mía ahora es... No sé, ¿cuál es la cosa? Bueno, gauza asko daude hobetzeko, ja hurrengo gunean, bale? Gunean ja de refresco, a ver, oigatzen badugun hau. Vamos a ver, Skull, mode fuera. Manoplanes, manotones. Ya, hau dago raro. Ya ingo dugu hurrengo gunean. Gauza da. Yo no he dicho eso. Está rarísimo. A ver. Joder, se la corra bien. Grita morro. ¿Qué? Vamos a ver. Tengo gunean ikusiko dugu eta. Pero vamos, que ezin dugu denborazko galdu. Ahí va. Sí, baina ezin dugu denborazko galdu. O sea, hurrengo gunean egon ja retopoak egiten. Eskalau, apur bat, txikiago egin y ya está. Si no. Hostia, que bueno, un día da, es... Hemen, incluso potoloagoa. Bai, atxamarrak lo diga, faltezko. Bai, pues, aztu baino lehena igual egiten dut hori. O sea, hartu hau. Poco Manu Pelotari, Mala piedra. Claro, es que a ver, estetikaren barrura juten bagara, izan behar ziren karratuagoak otro rollo. Ja, Baina, bueno, hori gero galarretu egiten da. Bai. Hor punta handia ongo dio, potologa ongo dio.
cierta clase de... Las manos de Osaba, Era la familia de Goku. Es un poco menos, ¿sabes? No creo, porque Gohan le hizo Hostia, es verdad. igual era... A ver, egia da ere, gero... Ah, joder, tú. Realmente, Yo lo usaba mucho, me gustaba mucho. una era la mía. Formas da onda. Oso estua, kemendik. Igual... Poco se parece lo que se parece. Poco se parece lo que se parece. Wow. Muy duro. La más de la madre. Bueno, ikusiko bihar jarriko dugu honekin. Aigen eskalatzen apur bat, lo esan dizuana. Bai, Nahikoa da. txikiago egiten bai, baina... Bueno, retopoan ikusiko dugu. Bai. Baina parte hau, transizio zei gustaten. Ja, Da zeo zer hemen dagoena... Igual, honetan. hemen izango da. Bai, osea, las almohadillas estas. Bai. ¿Quieres hablar? Oh, maravilloso. Amazing man. Yo le metí los reyes que ponían aquí. 0,004. Hemen kurbatu aian apur bat. Non? Hemen, Bai. zaioko zu hori, zubia egin baritzen zaio. Un poco dedo de... Debe estar en la huerta. Bueno, ikusiko dugu dena den urrengo egunean. Bueno, ez dakigu zer den, pertsona geho. Lo mismo es un link, lo mismo es un lorasaina. Es un paiez, bai. Ah, bueno, ere ez dago markatuta. Hau. Ahí va. Baina dekoz eskuak como intxatuta, moduan. Bai. Moten du bizitza egon izan dira. Bueno, he visto que el niño enano de... es como Piccolo, ¿no? Es un Piccolo enano, tío, es un crío. Glúteos. No, sin más, me estoy liando. Y ya está, esto tal para casa. Sí.